Egun on berriro ere. Oraingoan, gure geometriako gaiaren lehenengo helburuarekin jarraituz, zuzen baten adierazpena nola egiten den ikasiko dugu. Horretarako zuzenaren zuzen baten marrazkian fijatuko gea, pixkatu lortzeko nola adieraziko dugun. Guk lortu nahi duguna da R zuzen honen ekuazioak, adierazpenak. Bai? Bueno, zuzen bat adierazteko lehenengo gauza jakin behar duguna da beharrezkoak ditugula gutxienez zuzen horren puntu bat eta bektore bat. Kasu honetan gure marrazkian izango genuke P puntua eta V bektoreen norabidea. P puntua ematen digutenean gogoratu berez ematen ari direna da jatorrikik P punturaino dagoen bektorea. Ongi da. Bueno, ba, zuzen horren edozein puntu edo orokorrean hartu dezakegun puntu bat X bilatu nahi izango bagenu, beti ere OX bektorea bilatzen arituko gineke. Eta aurrekoan egin izan ditugun bezala, OX bektorea adierazteko beste bidea jarraitu ditzakegu grafikoki. Kasu honetan, otik pera dijoan OP bektorea, gehi V bektorea bider zenbaki bat. Segun, ze zenbaki hartzen dugun hor, zuzen honetako puntu desberdinak hartu ditzakegu. Bueno, zenbaki horrei lambda letraren bitartez deituko diogu eta parametro bat izango dugu. Aldatu dezakeguna. Ongi da, gure adierazpenera jute baldin magia, demagun daukagula puntu bat, A puntua, bere hiru osagietaz, ABC ematen duguna, eta V bektorea, VX, VY, VZ. Gogoratu, gutxienez bi gauza hauek behar ditugula, zuzenaren ekuazioak ateralizateko. Zuzena, modu desberdinetan adierazi dezakegu. Lau ekuazio mota ikasiko ditugu, gehien erabiltzen direnak, eta horietako lehenengoa izango da ekuazio bektoriala. Ba, ekuazio bektoriala bere izenak dion bitartez, bektoreek osatzen duten adierazpena izango da. Eta marrazkian adierazi dugun bezala, bueno, ba, OX zuzen horren puntu generiko bat lortu nahi izango bagenu, egin beharko genukena izango litzateke OP bektorea edo puntuaren osagaia jarri, gehi parametro bat lambda bider zuzen horren norabide bektorea, V. Hau izango dugu beraz, gure zuzenaren ekuazio bektoriala. Zehatzago adieraztearren, askotan jarriko dugu, ba, OX, hau da, X, Z osagaiak dituen puntu generiko batek, OP, A, B, C osagaiak dituen puntua, gehi lambda bider, lehen osan ditugun, VX, VY eta VZ osagaiak jartzea. Adibide batetan ikusiko bagenu, demagun, bilatu nahi dugula, A puntutik, bat, bi, eta V bektorea, norabide bektorea duen, ba, bi, 0, minus bat, bi hauek osatzen duten R zuzenaren ekuazioak. Eta lehenengo ekuazio mota noski, esan dugun ekuazio bektoria da izango dugu. Bueno, aurrekoan ikusi dugun bezala, ekuazio bektoria lan, egingo duguna izango da OX bektorea, honekin bideratu. O, A jarriko dut oraingoan, O, A edo P izendatzea da berdin izango litzateke. OA gehi lambda bider bektoria. Fijatu zaintzen marazkian, eh? OP gehi lambda bider V. Enbat aldiz, honea iristeko. Bueno, OX, puntu generiko bat denez, X izeta bezala izendatuko dugu, eta gure kasuan, OA puntua da bat, bi puntua, eta V bektorea da bi, 0, minus bat bektorea. Beraz, gure zuzena adierazteko ekuazio bektorialaren bitartez, horrelako adierazpen bat izango genuke. Ongi da. Bigarren ekuazio mota, aurrekoa baino gehiago erabiliko duguna, egia esan, ekuazio parametrikoak deitzen da. Ba, aurreko ekuazio bektoriala hartuta, egin behar dugun bakarra da, hauetako bektore bakoitzeko hiru osagaiak banatuz, hiru ekuazio lortu. Gatze bat dimazate, hemengo ekuazio bektorialean lortu dugun adierazpen hortan, X osagaiak separatu egiten bat dimaitut, X berdin A gehi lambda bider VX lortuko nuke. Justo hemen jarrita aurkezuena. X berdin A gehi lambda bider VX. I ardatzaren osagaiak hartze baldin baditugu, I berdin B gehi lambda VI. Eta Z denak hartzen baldin baditugu, Z berdin C gehi lambda bider VZ. Hauek sistema moduan adierazita, zuzen horren ekuazio parametrikoak direla esango dugu. Non, zuzenean ikusi dezakegun zein dan puntua, ABC, eta zein dan bektorea, VX, VY eta VZ. Garrantzitsua da hortaz ohartzea, nei zuzen baten ekuazio parametrikoak ematen badizkidate, bertan ikusi ditzaket, Z
zein dan zuzen horren txinez puntu bat eta zein dan zuzen horren bektorea. Gure adibidera pasatzea baldin magea, azkenean ekuazio bektorialak lortu nahi izango da genitu, debarkatu parametrikoak lortu nahi izango da genitu, ekuazio bektorialetik hasita, hiru osagaietan banatu beharko genituzke agertzen zaizkigun zenbakiak. Hau da, x berdin bat gehi lambda bider bi, bat gehi bi lambda kasu honetan, y berdin bat gehi lambda bider 0, lambda bider 0, 0 denez, ez dugu adiraziko, eta z berdin bi gehi lambda bider minus bat, hau da, bi ken lambda. Hau dira, ekuazio, zuzen honen, ekuazio parametrikoak. Eta ekuazio bitartez, zehaztu egiten dugu, r zuzena zein den. Bueno, lehen osaten nuen bezala, garrantzitsua da ontazo hartzea. Zegero, ariketatan asko oso baliagarri izango da. Ekuazio parametrikoak ditugunean, zuzenen irakurri dezaket, zuzen horren puntu bat zein den, bat bat bi. Eta zuzenen ikusi dezaket ere, zuzen horren bektorea zein den, landaren koefizienteak ematen dizkidatelik. Bi, 0, minus bat, justu hemen genuzkara. Ados? Beste gauza batetaz ere ohartu egin bertzeate. Puntu bat bilatzea erresa den moduan, landari balioak emanda, azkenean, zuzen honetako puntu desberdinak lortu ditzakegu, bai eskubialdera edo bai ezkerraldera. Beraz, nik landari balioak desberdinak ematen badizkiot, lortu ditzaket zuzen horren beste puntu guztien adierazpenak. Adibidez, B puntu bat lortu nahi baldin bade, kontutan hartuko dut, landa berdin bat dela adibidez. Eta orduan, B puntu horren x osagaia izango da bat gehi bi bider bat, bat gehi bi, hau da, iru. I osagaia izango dugu bat gehi 0, hau da bat. Eta z osagaia izango dut, z biken landa biken bat. Hau da bat. Beraz, B puntua izango litzateke iru bat bat. Eta B puntu hau zuzen hortan egongo litzateke. Landaren balioarekin, konkretuki puntu hori izango litzateke. Nahi izango banu beste puntu bat bilatu, C puntua, lortu dezaket landari beste balio bat eman da, izan daiteke bi, iru, ala nahi izan ezkiore baita zenbaki negatiboak, minus bi. Horrela eginik, C puntua bilatu genezake, kasu honetan, bat ken bi bidez minus bi, minus lau, minus iru izango ditzatekena, i bat izango ditzatekena, eta zeta bi ken bi, zero. Hau da, C puntuaren koordenatuak, minus iru, bat, zero izango liateke. Ulertzen, horrela landari balio desberdinak emanez, zuzen horren puntu guztiak bilatu ditzake, nahi ditugunak. Noski, zuzen batek infinito puntu dutxunez, ez ditzateke lan motela izango. Bueno, orduan, orain arte ikasi ditugu ekuazio bektoriala eta ekuazio parametrikoak. Beste bi ekuazio ere izango ditugu erabilgarri. Hirugarrenaren izena ekuazio jarraitua izango da. Ekuazio jarraituak. Eta ekuazio jarraituak bilatzeko berriro ere ekuazio parametrikotatik, hau da aurreko adierazpenatik hasiko gara. Bertan daukagu hiru ekuazioak, goratzen baldin baituzu, eta hiruretan landa parametroa azaltzen zitzaigun. Bueno, egin dezakeguna da landa parametro hori hiru ekuazioetan askatu. Lehenengotik askatzea baldin badugu, x kena zati vx geratuko litzaiguke, hemen adierazita daukezuena. Bigarrengotik askatzea baldin badugu, i ken b zati vi. Eta hirugarrengotik, z ken c zati vx. Bueno, hiru hauek landaren berdina baldin badira, hiru hauek berdindu ditzakegu. Eta berdinketa hori horrela adierazita, zuzenaren ekuazio jarraitua izango litzateke. Fijatu daitezte, oraingoan ere, zuzenaren ekuazio jarraitua ematen digutenean, zuzenen ikusi ditzakedala zein dien puntuaren osagaiak, eta oraindik zuzenen ikusi ditzakedala de baita zeintzu diren norabide bektorearen osagaiak. Gure adibidera pasatzea baldin bagea, geneukan ekuazioa, ekuazio parametrikoak hartuko ditut, x berdin bat gehi bi lambda,
i berdin bat, eta zeta berdin, zehazue kopiatzen, biken landa. Ongia. Bueno, ba, iru hauetatik landa askatu dezakegu. Lehenengo honetatik landa askatze bat imadet, jatzen zait ekizken bat, zati bi. Bigarrengotik landa, ogoratu hemen, 0 bider landa izango genukena, landa eskatu ezkeo, iken bat zati 0 izango genuke. Badakigu, zerbait zati 0, indeterminazio bat izango litzatekela, baino ekuazio hauekin adirazi dezakegu horrela. Eta hirugarrengotik landa berdin, zetaken bi, zati minus bat izango nuke. Bueno, ba, zuzen horren ekuazio jarraitua bilatu nahi izango banu, iru berdinketa, iru osagai horiek berdin du egingo nituzke. Xken bat zati bi, berdin iken bat zati 0, berdin zetaken bi zati minus bat. Eta horrela jarrita, honei, ez zaio, zuzen horren, erre zuzenaren ekuazio jarraitua. Ongi da, azkeneko bat gehiatze zaigu, erabiliko duguna, eta ekuazio implizitua izena duena. Laugarrena. Bueno, aurreko ekuazioetatik, hau da, ekuazio jarraitua kontutan hartuta, hemen dauzkagun hiru berdinketa, eta hiru gaien arteko berdinketa. Bueno, berdinketa horiek binaka hartu ezkeo, eta ekuazio garatu ezkeo, lortuko denituzke bi ekuazio desberdin. Eta ekuazio desberdin horietatik sistema bat atera dezakegu, eta sistema horren adierazpena bi deitzen zaio ekuazio implizitua. Berez, X eta Y hartze baldin baditugu, adibide bat egingo dut, lehenengo ekuazioan mendik ateratzen den ikusteko, izango genuke X kena zati VX berdin Y ken B zati VI. Bai? Ekuazionen X eta Y-ren osagaiak hartuta, eta aparte jarrita. Bueno, horrek esan nahi duena da, VI gurutzean bidekatu egiten baldin baitut, VI bider X kena, VX bider Y ken beren berdina dela. Eta gai hauek biderkatu ezkeo, VI bider X, ken VI bidera, berdin VX bider I, ken VX bider B. Eta dan alde batea pasatzea baldin badet, zerbait bider X, ken zerbait bider I, ken zenbakien osaturiko beste osagai bat izango genuke. Orokorrean esan da izango genuke zerbait bider X, gehi zerbait bider I, kasu honetan zeta zeigo azaltzen baino agertu daiteke zerbait bider zeta, gehi zenbaki bat berdin zer. Ekuazio hori, kontutan hartze baldin badugu, hemen adierazita daukaguna da. Eta, X eta I hartu duten bezala, X eta Z, ala nahi izan ezkio, I eta Z hartze baldin baitut, hortik jarraituta, beste adierazpen antzeko bat lortuko nuke, hori bai beste zenbakiekin. Prima X, gehi B prima I, gehi Z prima Z, berdin D prima. Bi hoien sistemak horrela adierazita, zuzen honen ekuazio implizituak adierazten digute. Bueno, hobetu ulertu dezazuen, hau komplikatu gaua data, egingo duguna izango da gure adibidean ere hortara pasa. Segundu bat, emate bali maizue, hemen bertan ekuazio implizitua bilatuko bagenu, implizitua. Egingo genuke, batetik, X eta I, ekuazio jarraituetik separatu ingo genituzke, eta geratuko litzaidake x ken bat zati bi, berdin ken bat zati 0. Hau da, 0 bider x ken bat, 0 izan ditzateke noski, eta bi bider i ken bat. Kasu honetan, 0 berdin i ken bat geratuko litzaidake, eta i berdin bat ekuazioa. Bueno, kontutan izan, hemen 0 bider x, gehi bat bider i, gehi 0 bider z, berdin bat adierazpen oso daukagula, nahiz eta agerian bakarrik i osagaia egon. X eta z hartze baldin bade, beste ekuazio bat, x ken bat zati bi, berdin zetaren osagaia daukagu zetaken bi, zati minus bat. Bueno, hori izango dugu genuke, minus bat bider x ken bat, berdin bi bider zetaken bat. Garatu ezkeo, minus x gehi bat, berdin bi zeta ken bi. Eta dan alde batea pasaezkio, minus x ken bi zeta, berdin minus iru. Beste ekuazio bat lortzen dugu.
Kasu hontan x eta z bertze zaizkigu y osagaia 0 dago, baino gogoratu orokorren hiru osagaiak agertu daitezkeela. Bueno, bi ekuazio horiek sistema moduan adierazte badin baditugu, i berdin bat batetik eta minus x ken bi z berdin minus hiru bestetik, honi zuzen horren ekuazio implizitua deitzen zaio. Beraz, gogoratu, labur bilduz. Zuzen batek lau adierazten ditu, ekuazio mota desberdinak erabiliz. Ekuazio vektoriala, ekuazio parametrikoak, ekuazio jarraituak, eta ekuazio implizituak. Zuzen bat adierazteko, gutxienez beharko duguna da puntu bat eta vektore bat. Eta, horietako edozein ekuazio erabili dezakegu. Beraz, orain guantokatzen zaiguna da, ekuazio batetik bestea pasatzen, ariketak egitea. Baino, garbi izan behar dugu, oso garrantzitsua dela hori dominatzea. Edozein ekuazio motatik jasota, besteetara pasatzeko aukera izango beharko genuke, eta baita ere, ekuazio bat emanik, identifikatu egin behar dugu bertan zein den puntua eta zein den vektoria. Horrelakoak egiteko, adibideak ikusi ditzakezu.